Bizimodu modernuak sufrikario handiak eragiten dizkigu. Gure bizimodu azkarrak eta makinen aurrean eserita lan egin beharrak postura txarrak ekartzen dizkigute. Eta haien ondorioz, sorbalda, bizkar eta lepoko minak. Baina zuek lasai egon, orain deiak dakarkigu Nekpok, gure zerbikalak zaindu eta postura zuzentzeko gailu aparta. Ordenagailu aurrean denbora asko eman edo lepoa postura fortzatuetan izan ohi baduzu, erregistro sanitariorik gabe saltzen den osasun gailu honek lesioak saihestu eta mina usatzen lagunduko omen dizu. Eta zer esan bere diseinu aurreratuari buruz? Kalera joan gara eta hau galdetu diogu jendeari. Zertarako uste duzu dela gailu hau? Zer da? Ez da zer dan? Bete aurreko batzu, ez da zer dan? Edo intenteke belar la postura izaren hemen. Mobila jarri egiten aparatzen bat hola, ez? Sartzen da, ez da? Nekpok. Nekpoket, lepoko hemen emateko, zea, mobila hola. Eta selfie-kiteko gainera daukazu grabatzeko. Ez lagunok, Nekpok kokotxa eta bularrezurraren artean kokatu behar da, buruari ondo eutsi eta zerbikalen karga arintzeko. Ez alda zoragarria? Gailu harrigarri honek lepoa erlaxatu eta eserita egoteko postura zuzentzen lagunduko omen dizu. Akabo lepoko minak. Esan agur betiko, zoritxarreko kontrakturei. Zoriontasuna zure esku dago, 12,85 euro eta deia egunkaria besterik ez duzu behar. Eta iritsi da, zain zeundeten momentua. Ona hemen, Nekpok gailuaren unpoltsina. Zure 13 euroen truke, plastikozko poltsa dotore hau jasoko duzu. Haren barruan, plastikozko beste poltsa bat. Nekpok gailua bera, eta PowerPoint baten zuri beltzezko fotokopia zistrin bat. Zer gehiago eskaliteke? Baina nola dakigu hau ez dela iruzur maltzur bat? Funtzionatuko aldu benetan gailu bitxi horrek? Oier Gorosabel fisioterapeutari galdetu diogu. Posten naiz, Jose, galdera hori egin izanaz. Bai, gailu honek badaka eragin txiki bat kokoteko minik ez izateko. Baina asko be eragin handixe badaka, adibidez, lanpostutik tarteka deskantzatzia eta kokota pixkat mobitzia. Beraz, kaso honetan disease mongering izeneko kalte horren beste adibide baten aurrean gauz. Bai lagunok, disease mongering edo gaixotasunen salerosketa. Osasungintzako multinazionalen trikimailu zitala, garrantzirik gabeko arazotsuak, sendatu beharreko gaixotasuntzat arditzagun, benetan behar ez ditugun botikak erosteko. Baina egon lasai, enpresa ere identifikatzen ez duen webgunean irakur dezakegunez, Valentziako Biomekanika Institutuak bermatzen du, hobe dela Nekpok erabiltzea, ez erabiltzea baino. Eta gainera, ze arraio,
Eskuliburuan ondo argi jartzen du. Erabiltzea ez da derrigorra. 13 euro eta deia egunkaria eskura baldin badituzu, segi zure Neckpok erostera berandu baino lehen. Zure zerbikalek eskertuko dizute.